Kaixo artista, ongi etorri letren mundura, irakurketa idazketa mundura. Badakizue gizakiok trebetasun itzela daukagula. Letra batzuk ikusita, hitz, esaldi eta testu oso politak irakurri alditugu. Prest zaude bidaia polit honetan hasteko? Bada, has gaitezen i-letrarekin. Ezagutzen duzu i-letra? Begiratu zein fina den. Hortxe dugu i-letra txikitsua eta i-letra handia. I-letra txikitsua eta i-larria. Eta zein objektukin erlazionatzen dugu edo gauean ikusten dugun kontu batekin. Badakizu? Oso ondo, ilargiarekin erlazionatzen dugu. Eta gero hortxe ere, umetxo bat daukagu. Badakizu nola deitzen den? Irakurtzen duzu? Bai, izei deitzen da. Ea ba, nola idazten da i txikitsua? Bada, gora, bera, bustana eta puntua. Eta letra handia, letra larria nola idazten da? Marra bat goitik, bera, eta beste marra bat behan. Ze adibide ditugu? Hortxe dugun eskato bat nola deitzen da? Itziar. Ala agian goizetan, hortza garbitzean edo erraztean, zer erabiltzen dugu? Ispilua. Eta hor mutiko bat ere daukagu, Inigo. Animalia hau ezagutzen duzu? Hain txikitsua dena, baina gero taldeka lan egiten duena, eta horregaitik da hain arrakastatsua. Inurria bai. Ez etxasmatu zein den hau, ez etxasmatu zein den hau, eta hau zein da, eta hau zein da. Pausatu bideoa eta saiatu asmatzen. Orain nire txanda. Bai, igela. Katxiporretak porrot, ez dakitzer egingo dugu. Bai, paiazoa da. Ura edateko zein da iturria. Eta gian tramankulu hau ez duzu ezagutzen, ze berez ja ez duzu erabiltzen, ezta? Baina albisteak, musika eta beste batzuk entzuteko gailua, bai, irratia deitzen da. Bai, baina hau guzti hau ezin da bakarrik horrela ikasi. Zer behar dugu? Ipuina! Begiratu ipuina, zein den gure protagonista, nortzuk agertzen diren, ea ba. Inki-minki, ikiriki, kirik, triki-miki, indibiri, kirrik, kili-kili, jili-jili, irrik. Artistak, emanda dago. Ziur nago oso ondo ikasiko duzuela. Beste bat arte.